eta argi adierazi nahi diogu bereziki Confebaski lotsagarria iruditzen zaigula horrelako interferentzia egin nahia legebiltzar honetan. Lan erreforma gogoratu nahi diogu Alderdi Popularrak onartutakoa dela, Alderdi Popularra gutxiengoa dela gure herrian, eta beraiek erabiltzen ari dela erreforma horrek, lan erreformak ematen dien tresnak langileen kontra egiteko eta langileen lan baldintzak okertzeko. Herri honetan gehiengo politikoak, sindikalak eta sozialak pentsatzen duenaren aurrean. Horregatik, dei berezia ere egin nahi diegu EAJri eta PSri ez usteko mehatxu hauei kasu ez egiteko eta benetan eztabaidari heltzeko eta legebiltzar honen autonomia, independentzia osoa aldarrikatzeko eta Confebaski exigitzeko benetako negoziazioak eta herri honetako lan harremanen esparrua aldarrikatzeko eta defendatzeko.